Mendebaldeko Saharako gatazka gai konplexua da, isildutako lurralde kontutxo bat baino haratago doana. Martxa berdeak justifikazio eta helburu espansionista eta nazionalista izan bazuen ere, fronte polisarioaren aurkako gerrak eta Sahararen okupazioak interes gurutzatuak dituzte, Marokoarren irredentismoa baino garrantzitsuagoak. Saharako baliabideen kontrola, xantaiarako eta eragin politikorako erabilera, potentzia global erregionalen arteko dinamika geopolitikoak, eskualde estrategiko baten eta bertako biztanleriaren kontrola eta barne egonkortasun politikoa eta koroaren legitimitatea ezin dira alde batera utzi. Bideo honetan, Marokok Mendebaldeko Sahararen inguruan dituen interesak eta helburuak aztertuko ditugu. Marokok, Mendebaldeko Sahararen kontrolari eusteko duen motivazio nagusietako bat, baliabideen naturaletan duen aberastasun izugarria da, batez ere fosfatoa. Eskualde horretan dago mineral horren munduko erreserba handienetako bat, nekazaritzako ongarriak ekoizteko funtsezko osagaia. Erreserba horiek kontrolatzean, Marokok bere ekonomia nazionala indartzeaz gain, eragin nabarmena du fosfatoen merkatu globalean. Uste da, Rabatek kontrolatzen duela, Saharako baliabideen lapurreta kontuan hartuta, munduko erreserben 70% baino gehiago. Domeinu honek, diru-sarreren fluxu konstantea ziurtatzea ahalbidetzen dio, 2008an agerian geratu zen bezala, fosfatoaren prezioak gora egin zuenean. Eta horrek, milaka milioi dolar sortu zituen Marokoko gobernuarentzat Bukrako meategiaren ustiapenetik zetozenak. Ideia bat egiteko, 2022an kalkulatzen da Marokok 600 milioi dolar baino gehiago sartu zituela fosfato Saharar espoliatua salduta, Mendebaldeko Saharako baliabideen begiratokiaren arabera. Fosfatoaz gain, Mendebaldeko Saharak beste baliabide mineral eta energetiko batzuk ere baditu, baita Marokok bere onurarako ustiatu duen planetako arrantza eremu aberatsenetako bat ere. Produkzio tasa altuek balio izan diote Rabati kolono Marokoarren lekualdatzea justifikatzeko lanesku gisa, soldata eta dirulaguntza handien promesarekin erakarriz. Mendebaldeko Sahararen inbasioak arrazoi politikoak ere izan zituen 1975ean, Hasan Bigarrena jasaten ari zen barne presio politikoan sakoki errotuta egon baitzen. 60ko hamarkadaz geroztik, Marokon berunaren urteak deiturikoak bizi ziren, disidente politikoen aurkako estatuaren indarkeria sistemikoaren aldia. Ikasle erakundeek, sindikatuek eta partidu politikoek, nagusiki sozialistek, inguratua zuten monarkia. Casablancako 1975ko sarraskia da gertakaririk ospetsuena. Erregearen egoera eskasak okerrera egin zuen armadaren mehatxuarekin eta ura boteretik kentzen eta hiltzen saiatu zen huts egindako bi estatu kolpetan. 1971an eta 1972an. Kaleetako matxinadak, Hasan Bigarrenaren jendetasunik ezak eta armadarekiko mesfidantzak bazenaren hauskortasuna erakutsi zuen. Egoera horren aurrean, Hasan Bigarrenak martxa berdea sortu zuen herria mobilizatzeko eta bere legitimitatea berresteko irtenbide gisa. Mendebaldeko Sahararen erreklamazioa ohoren nazionaleko gai bihurtzean, erregeak oposizio politikoa eta armada bateratzea lortu zuen nazionalismo irredentistaren inguruko itun sakratu batean. Estrategia horrek arreta barne arazoetatik desbideratu zuen, hala nola errepresioa eta askatasunik eza. Inbasioaren bidez, Hasan Bigarrenak disidentzia isilaraztea, nazio kohesioa indartzea eta bere botere absolutua sendotzea lortu zuen. Errege ez herrikoi eta krisian, Hasan bateratzailea bihurtu zen. Martxa berdea, etzen bapateko ekitaldi bat izan. Gerra hotzaren eremuko plan geopolitiko baten emaitza baizik. 1970ko hamarkadaren erdialdean,
Estatu Batuek ezin zuten bere aliatu handia Hassan bigarrena erregea erortzen utzi. Marokon joera sozialistako erregimen antiestatu batuar baten arriskuaren aurrean. Horregatik, ziak orduko printze oinordeko Juan Carlos Borboikoarekin lankidetzan, Sahara Marokoren esku ustea planifikatu zuen. Errege emerituaren papera erabakigarria zen Espainiar tropen pasibotasuna ziurtatzeko berehalako inbazioaren aurrean. Washingtonek bi helburu argi zituen: Alawi monarkia ahuldua indartzea Algeriaren aurrean, ekialdeko blokearen funtsezko aliatua baitzen, eta mendebaldeko Saharako baliabide baliotsuetarako sarbide privilegiatua bermatzea. Aliantza estrategiko hori, 80ko hamarkadan Marokoren eta fronte polisarioaren artean zabaldu zen gerran zehar nabarmendu zen. Garai horretan, Estatu Batuak armak eman baitzituzten lurraldearen okupazioa eta anesioa sendotzeko. Okupazio hori esker, Marokok sendotu egindu Saharako lurraldearen eta biztanleriaren gaineko kontrola, eskualdearen militarizazio handia justifikatuz. Horrek, Marokori bere boterea eta eragina kontinentean proiektatzeko euskarri bat eman dio. Marokok aktiboki bilatu du munduko eta eskualdeko potentzien babesa. Hala nola, Europar Batasunarena, Israelena, Arabiar Emirerri Batuena eta Txinarena. Bere burua bazkide egonkor gisa aurkeztu du eskualde zurrunbilotsu batean, Europari gas naturala emateko Nigeria-Maroko gasbidearen proiektuak erakusten duen bezala. Dakhla Atlantikoko makroportuaren proiektuari esker, Maroko ozeanoranzko irtenbide estrategikoa eskaintzen die Saheleko nazioei, hala nola Mali, Niger eta Burkina Fasori. Neurri horrek abantaila komertzial eta diplomatiko argia ematen dio, eskualdeko lankidetzan lider gisa duen posizioa sendotuz. Marokoko gobernuak nazioarteko komunitatearen onarpena ere bilatu du, industria berdeko agenda bat sustatuz eta lurralde okupatuan energia berriztagarriko proiektuak bultzatuz, Sahararen giza eskubideak etengabe urratzen diren bitartean. Ikuspegi horrek abantaila politiko eta diplomatikoa eman dio. Izan ere, Maroko ingurumen jasangarritasunarekin konprometitutako bazkide bezala agertzen da, eta mendebaldeko Sahararen gaineko kontrola sendotu du, tokiko biztanleen egoeraren berri eman gabe. Mendebaldeko Sahararen inbasioa eta okupazioa ez zen ekintza isolatua izan. Interes ekonomiko, politiko eta geopolitikoen konvergentzia baten emaitza baizik. Marokok lurraldeko baliabide baliotsuen gaineko kontrola erabili du, batez ere fosfatoarena, bere oparotasun ekonomikoa ziurtatzeko eta maila globalean eragin nabarmena izateko. Barne mailan, Martxa Berdeak estrategia arrakastatsu gisa balio izan zuen herrialde zatitu bat batzeko, errepresioaren arreta desbideratzeko eta alauiar monarkiaren boterea sendotzeko gaur egun arte. Gaur egun, Marokok mendebaldeko Sahara erabiltzen jarraitzen du nazioartean duen posizioa indartzeko tresna gisa. Ikuspegi horrek lurraldearen eta bere baliabideen kontrolari eustea ahalbidetzen dio, askotan Sahararen egoeraren berri eman behar izan gabe. Gatazkaren historiak erakusten du, Marokorentzat mendebaldeko Sahara lurralde bat baino askoz gehiago dela, bere estrategia ekonomikoaren eta botere politikoaren funtsezko zutabea da.